Gaurrak kontrastea, gaurreko laldetik handator albistea, gaizka omen dijoa taberna ustea. Egun ederra baina tamalez tristea, egun ederra baina tamalez tristea. Tristea baina baita ere alaia, ederra izan baita gaur arte bidaia. Hori zanpitioren talkaten naia, pozik ospadezagun agurreko jaia, pozik ospadezagun agurreko jaia. Ekintzak aurrera, kontzertuak, bertsoak, kontuak atera, barrandarako ere izan da aukera. Oroitzapen hoiekin geldituko gera, oroitzapen hoiekin geldituko gera. Azkenik iritsi da egun printzipala, serian finala eta urretxun finala. Behintzat ospa dezagun behar den bezala. Gaurko eguna doa oso luzerako, ordu txikitan dantza oiu eta saldo. Gosaltzeko ordua konturatzerako, gosaltzeko ordua konturatzerako. Urte guzti hauetan zenbat dira, taberna itxi behar dula, tira. Baiez berri zabaldu hemen digutxira.